Egunon. Gaurko lehen saio honetan, izango duen gaia, hauxe izango da. HN proiektuen ekarpena gure eskolari, eta gerorako izan ditzakegun erronkak. Hortarako, 5 lagun ditugu hemen mailan, hontaz hitz egingo digutenak, bakoitzak bere bizipenetatik abiatuta. Nire eskerrean, hemen ondoan dauna, Arazali González de Langarika, Gasteizko Tokieder ikastolako andereñoa eta urtietan H normalkuntzako teknikaria izandakoa. Bere ondoan, Josu Berra, Irungo Bidasoa Institutuko irakaslea, eta gaur egun bertako normalkuntza teknikari. Kontuan izan, gogatzea izuet, ikastetxe hau lanbide heziketako ikastetxea dela. Gero, Josuren, ondoan beste 2 lagun, hauek erakunde berberetik datozen 2 pertsona dira. Nafarroko gobernuko euskera ataleko arduradunak, Ester Mugertza eta Yolanda Olasagarre. Eta azkenik, han beste muturrean, euskera zerbitzuko nolega ataleko Iñaki Artola. Orduan beste barik eta denborarik ez galtzeko, hitza emango diot Arazeleri, berak bere azalpenekin hasi dadin.